Nerbiosistema. Nerbiosistemak hainbat funtzio edo zeregin ditu. Batetik, aparato guztiak martxan jartzen eta zaintzen ditu, eta bestetik, nahigabeko ekintzak koordinatzen ditu eta erlazioak ahalbidetzen ditu. Nerbiosistemak osatzen duten organoak honako hauek dira. Garunak erabakiak hartu eta aginduak ematen ditu. Nerbioek informazioa garunera eraman eta erantzunak ematen ditu. Bizkarrezur-muina garuna atzean eta ornokalean dagoen bizkarraldeko nerbio kordoia da. Nerbiosistema neurona izeneko milioika nerbio zelulez osatuta dago. Horiek dira sistema osoaren oinarria. Bi zati bereiztu daitezke, dendritak eta axoia. Bizkarrezur-muinak nerbioen seinaleak bidaltzen ditu garunetik giharretara. Gure nerbiosistemak kanpotik jasotako estimuluen arabera funtzionatzen du. Sentsumenen bidez jasotzen ditugu kanpoko sentipenak edo sentsazioak, eta nerbioen bidez garunera joaten dira sentsazio horiek. Gero, jasotako mezuari erantzunez garunak aginduaren bat bidal dezake. Guruin bati, muskulu bati, garunean koordinatzen dira gorputzeko nerbio guztiak, eta handik sortzen dira aginduak. Mezuak bizkarrezur-muinetik pasatzen dira burmuinera joateko, eta aginduak ere bide hori hartzen dute muskuluetara edo guruinetara joateko. Agur!